Dago kontu kurioso bat, beste pelikula batzutan, erakusten dutenak, emakume beraren aldaketa, batetik bestera. Hau da, kutsa batetik, Virginiaren kutsatik, putaren kutsara egiten du salto. Bai? Ze hauek dira kutsa estankoak, ezin zara, ezin duzu batetik hartu edo eta bestetik pixka bat, ez edo gauza bat zara edo bestea. Hori da, oposaketa binarioarekin hori esan nahi nuen. Bai? Eta Gris pelikula gogoratzen baduzu, eh? Hau ezin diretik ikaslei izan, inork ez du ezagutzen Gris, baina bueno, zuei... Beste adin baten adin tartean gaude eta aprobetxatzen dut hemen esateko, edo gogorarazteko, Olivia Newton-Johnek egiten zuen papera, ez? Hasieran virginal, inusente, asexual, pertsonaia asexual hori, eta gizona eskuratzeko bere transformazio osoa egiten du, ezta? Hori, larru beltzez jantzita eta erretzen azten da, eta bere dantza provokatiboekin, give me, nola zen, bueno, ez du. Hartu gintzen gainera. Bueno, ba hori ere ikusten da, batetik bestera, bai? Baina ez, osea, todo o nada, bai? Edo gauza bat zara edo bestea, ezin zara, ezin dituzu elementuak hartu hemendik edo handik. Gauza bat zara edo bestea, transformazioa erabatekoa da.